Euskaldunoi esaten zaigu, jatea ondo edo jatea gustatzen zaigula, baina ondo jatea gustatzen zaigu. Kalitateako produktukin, bertako produktukin eta ongi prestatutako produktua jatea gustatzen zaigu. Eta zentzu hortan nik uste Tolosak badaukela lotura hori, ez? Badaukela lotura kalitateako produktuai, bertako produktuai eta txuletaren festak ere erantzuna ematen dio horri, ez? Tolosako erretegiei esker lortzen da. Ezagin mundu mailan, baina hemengo inguru guztiotan fama irabazia daukatenak, ez? Julian, Nikolas, Burruntzi, Orue, Iriarte, azken finean zuek egiten duzuen urte guztiko lan horri esker antolatzen da asteburu hau. 3 bazkari egingo dira, 3 bazkarietan bakoitzean 200 lagunentzako lekua egongo da zerkausia bezalako jatetxe ezin hobe batean. Eta berrikuntzaldetikan aurten aipatu nagusia izango litzakela, abenduaren 7ko gauean afaria egingo dela eta afari hau Gipuzkoako parrillero txapelketarekin lotua izango dela eta beraiek eskainiko digutela txapelketa hontan, ez? Larunbat hontan gainera ohiko azokari Euskal Herri plazan garai bateko ganadu azoka izango du lagun. Euskal Herri plazan garai batean egiten zen ganaduaren azoka eta bertako arrazen azoka egongo da ikusgai. Ikusi genuen, toki ezin hobea, Tolosa izatea, parrilla txapelketa bat egiteko. Orduan Gipuzkoako txapelketa aurten hemen egin behar dugu, ikuste dugu dakagula parrilla txapelketa horretan, egingo dugu berezitasun bat Euskal Parrillarekiko izango da arraia oraingoan parrilleroek egin behar dutela bakarrik epaimaileentzako eta ez afaltza datorren jendeantzako, baina haragia bai prestatuko dute guztientzako. Gero ere komentatzea afaria bukatzean hor presentatzen dien parrilleroetatik 2 lehiakide joango diala gero Euskal Herriko finalera, parte hartzea zuzenean. Igande arte apuntatzea dakatela. Guk nahi dugu gauza bat, txuleta eta Tolosa, horren amorioa beti mundu guztin zabaldu. Tolosa pentsatzen badu, txuleta jango diaguan. Eta txuletak ikusten badezu, o pentsatzen badezu, Tolosan jaten da goi. Hoixe bakarrik esateak.